JJ da. Non daude Luis zapatillak? Kokodrilo bat! Lanera joaterakoan, zuzendaritza harrituta geratu da. Baina JJ zehote gitzarrek hartzen duzu. JJ pentsatzen hasten da txoratuta dagoela. Bere lagunaren gana joaten da eta dena kontatzen dio. Lagunak ez dio sinisten. Gertatutakoa ikustean, JJ medikura joaten da. Kaixo, kaixo, zer gertatzen zaizu? Ba, gaur esnatu naiz eta kokodrilo bat ikusi dut. Kokodrilo bat? Bai, kokodrilo bat. Non? Medikua JJ-ari pastilla batzuk ematen dizkio. Zerre!